Jarraian, kudeago mugikortasun plataforma nola instalatu azalduko dizugu 3 urratsetan. Kasu. Oso garrantzitsua da jarraibide hauek betetzea. Android sisteman plataforma instalatzeko Chrome nabigatzailetik sartu beharko duzu. Idatzi bilatzailean app.kudeago.com. Orain, sakatu goiko eskuineko 3 botoiak. Ondoren, instalatzeko sakatu gehitu hasierako pantailari. Ez ahaztu Kudeagouri autoa partekatzeko jakinarazpen baimena ematea. iOS sisteman Safari nabigatzailetik sartu behar duzu. Idatzi bilatzailean app.kudeago.com. Sakatu laukia geziarekin. Orain, gehi laukia sakatu, eta onartu hasierako pantailara gehitzeko. Gogoratu autoa partekatzeko jakinarazpen baimena eman behar duzu. Zure telefonoan zuzeneko sarbidea edukiko duzu. Orain sortu zure kontua. Eta mugikortasun iraunkorragoa eta eraginkorragoa eragin zure eskualdean.